Sareko informatika sistemen administrazioa heziketa zikloan, sistema informatikoak konfiguratzen, administratzen eta zaintzen ikasiko duzu. Erabiliko dituzun instalazioak, enpresan aurkituko dituzunak izango dira. Horri esker, benetako esperientzia bat biziko duzu. Gainera, Cisco Certificate Networking Associate ziurtagiria lortuko duzu. Goi mailako zikloan ikasitako edukia oso baliagarria egin zait lan mundura begira. Gaur egun, datu baseekin egiten dut lan, Ulman, eta ikasitakoa egia esan oso baliagarria izan zait nire gaur egungo lanari begira. Azken finean, oso aukera baliagarria izan da goi mailako ziklo hau ikastea, eta oso pozik nago egiten dudan lanean.